Beste behin gaude hemen, hirugarren aldiz. Hala? Ya está, ya. Ez. Hori, jarraipena emango jo. Segurazki gehienak ikusi zen. Gainontzekoa eta bueno. Ibilak eta ez du asko lango. Adar, un signo. Hemen erdian. Hemen. Gatzaz kolatuan, arroxean. Gabonak zian hemen. 25 da. Abenduan 25 da. Jarraitzen non. Eta, egian ongarrak zian. Horrei, asko aldatzezun kostak, zen arabera. Orientazioan arabera. Normalen ego mendebala jotze batzun, han itxasuak asko jotzezun, eta orduan olatu ondo izaude, baina geho hola lurdutuko bali batzun eta beste aldian ze bat ingo zean. Kostan, hor oso lasaiatu ezan, da olatu iketzea hon eta dana hola manglarrak zean, oso itxasu lasaiatu ezan. Eta toki hon kantatu nintzen. Batxo egitu ezak, Txorik izotzi ez ditu dentzuz. Pase, kontikana. Eta... Hortxe. Osea, gehiago... Gure gatza asko zaila, itxasua barraina sartzen zan lurrak barraina. Eta da nola, zan baso bat emate, baina nola zuezke txiki dira. Eta hauek laburu zaila hemen izatezea, dunetan antezea. Habeiz zaila, zizne beltzak dira. Hemen... Bilan mundan dazkagun bezala, bazatik daude. Eta ez du arazorik ematen. Eta hau ja Adelaiden. Hau da Adelaide bertan. Adelaide da, Australian daude. Bost hiri handi, eta honik euske Perth hemen daula, Adelaide hemen daula, Melbourne, Sydney eta Brisbane. Hori hiri handienak. Eta Adelaide hemen daula, honea jatu nintzen. Eta hori ja urtezarra egunan bezperan jatu nintzen Adelaidea. 20 bertzia guztua. Eta hori hirian bertan, hemen, malekoia, zementua eta zea danak ideio, montaje danak ideio, baina hanbet naturei zea uste joet arte bat, ondartza eta hirien artean, hori da, hiri onduan da, hoxe. Eta ondartza molako kuriosu zuen, aizia handia zeon da, harriko eskorrak eta gaite zuen atzian aiziakin da, irudiak zituen. Eta hau zen, euskila, itxasuan sartitea, Galizian hemen sartzen bezala, itxasutik sartzen zen, Sydneyan adibidez, itxasutik ateik, euskila, eta lurran gainen sartzea. Baina itxasua, toki gutxitakoa da, inguru hontan, azkenean euskila itxasutik sartzen ikusteana. Eremu guzti hontan ikusiko zen, baina ja hemen guztia ezan itxasutik sartzen ikusiko, eta gehoa guztia ere bai. Baina alde hontan, inguru hontan bakarrikan, Adelaide inguruan bakarrikan ikusten. Eta Adelaide nik uste Australia guztian gehien gustatzen hirila izan zela. Oso hiri txikia zen, lasaia. Hiri erdian egon gare kale bat edo bi zauden trafikoakin eta bestela kalea behitu gabe gurutzatzen zenekan, arazoi gabe. Eta zentrua zen karratu-karratua. Eta dana kale guztik zabalak zian. Eta dana zeon zentro guztia berde zinguratuta. Zeon zoologikoa, parke botanikoa, eta erreka guztia hau zeon, iparraldean zeon, erreka hau. Eta oso polita, zeon ibilaldi oso polita ibiltzia zenekan zentro guztian inguruan, berdegunen oso polita baten. Eta dana hola zen. Oso ametzetako bezala, nirikikoa. Eta dana, egia bertan, emate dut izango dela. Hori, oso polita. Eta data xelebrak bai, bastartu zitzen daude, oso horretak. Eta hori parke botaniko izango zen. Eta hane bai, xaruzarrak. Hiri erdian, hor zuaitzatik txintxirika, xaruzarrak. Eta zuaitzan azpilan normalen toki berdinean biltzezian. Hor beste zuaitzak normalen utzak eudezian, eta dana zuaitz berdinera ikastzezian. Eta behian zuden kartelak azalduz, xaruzarrak eta bar, eta kartelak zeben dana kakaz bete eta azpi guztia zikin. Baina, ez zuen gatu zen. Gero zikitzeko horrengo honen. Eta mentxe. Hau zen beste espezie bat, buru griseko bat. Ez zuen, ikorra nolak, grisa eta.
egun ez bai, azkenian nabe kabez bitzea, noski, begik eta hola, osko ongi ondik eta kailun ilunak, baina azkenen haidia egun ez bai ito beha, erdiz egite belo, ito ordu erdi, eta gero zan bitea, eta aldamenekoakin bronkan azteia, eta batek salto egiteo, egan egiteo, da ez dut pasatzea, horako tarte egiten, aztila ematezun, arraskia gatatzeko. Eta gero zean, horako pelikuletako jardinaitakoak, eta batean, aixeri bat ikusi den. Hiri erdian, parke hortan, aixeri bat. Nola gatu nintzen, grabatuta da, egin nun, arrazipila gatatzen txikion. Uste horreneko aldia, zela aixeri ikusi dena bai, gaina Australian. Eta horako batean, jardinera bat ikusi nun, eta urratu nintzen, eta esan nire, haizu, aixeri bat ikusi etela. Hoi nola da, bai, Australian hiri guztietan aixeri biltzea, no? Ni harrituta. Eta horako oso den, oso politak. Azkenen, hiri guzti hauek intzian, 19. mendian ziar sortu zian, hiri guzti hauek oso berriak dira. Eta ja gara hartan, ezkerrezetik hasita hiriak, azkenen askoz toki gehiago dake, Australian batez toki ja sobran dake, toki guztietan. Eta hiri egitako buruakin pixkat eraikizian, eta orduan kale oso zabalak, behardegune handiak, eta ja beste itxura batekin moldatu zituen hiriak. Eta, garai hortan, azkenean, jardineritza hori buma izan zen, epoka Victoriano hortan, 19. mende bukaeran, da olako itxura asko daude. Hiberna erapeta, jarri botaniko. Olako gauza egitezula, Jesus. Besteko lan agartu gara dira da. Eta hola, harrikin da, fuente de la juventud ematola da. Hori gero etxetxua, hor, parke erdin, ugarroiako hiri erdian umatzen. Eta gero horako gauzak ikustezien emai, zula. Da, eraikin zar bat, da dela ideko eraikin zarretako izan bat, bakatzen gainen jatzei joet, Jesucristo entzea. Zera, mastodonte bat, mamuterreko bat jatzei gainean, egin zula, gertetzatu, atzene honko, gainen jarri da, erdian. Ze beharra zeon da, gaina han arkitekto uruguaio bat ez duten honan adela egin da. Zan nion, arkitekto bat atzea da, ikusen dituzu ze eraikin dauden hortikan, eta eraikin hori eta zea erdin hori dakala eta. Eta, motel, hamen ez dakik ez egin da, ozer aztakik egite jo, egitan. Eta gero, liburutegia duzen, Charles Darwinen liburutegia mazela. Eta edo karen honako gauza xelebretu, txerri batzuk, estatu egia batzu, zaborretik gantzate. Eta gero hori, hirian erdi batean jardin handi bat eta bako itxe zartzago ekutako. Zara. Eta gero hori, bai, kaletik gano, kartel hori ikusita, si, kristota. Jendi aspertik jago. Eta hori, nola jarri lehike? Eta bueno. Eta gero, 30 maikian, ni, ezan, bat, erlajatu ingo naiz, urte zargabian bakarrikan ez egoteko poster bateak ingo naiz, eta 30 marrian ja zer honditzan, postela, horta, eta egile esan, aliatzen naiz, eta zartzen naiz aurreneko momentuan da, atia zeon, atia kodigo batekin, eta ezin izan sartu, orduan ditun telefonoa ditu, eta zen, bai? Eta ez zera da, gaua pasatzeko hamen da, ia tokila bat da onda. Bai, baina tokila bat hartuta dakazu, eta ez, jakiteko ia tokila bat kasuen da. Eta ez, atia no zai, amendikan ikusi zaitu baina ateako antzea da. Eta bai, mentxe nikoa eta, azizan hitz egiten da esan ian, inglés esan hitzen da esan ian, de donde eres esan ian? Ai, yo de Colombia esan zian. Eta, mejor hablamos en castellano, entonces, esan ian. Eta, hasi ginen hitz egiten da, orduan tokila hartu nuen, hiru gabola hartu nituen. Baina hasi nintzen, nire egunerokoan idazten, eta batian nire aurren esitzea batzuk eta erderaz. Eta du pasatzea beste batzuk eta erderaz. Eta zukaldea juten nahi zure batea bat, danak erderaz. Urratu nintzen da, pero aquí qué pasa que todos habláis castellano, esan. Es que aquí somos todos, casi todos colombianos. Joder, 30 marrezek izan bat zuten. Eta lagunak egiten gero frantzesa batzuk gai zauden, oso majuak, harritzekoa.
Eta horiekin hola oso lagunin nintzen, egun horretan bertan bi orduta, ezagututa bi orduta ja parrandak eginen. Eta horreko egunean esan ziren kolombiano batzuk, ia nahi nun ezagumoziala templo batea eta erresatzea, eta gurti ondo bukatzeko ez dakiz gaitz ateatzea, eta horako historietan atatzen ziren, eta bueno, bazen. Eta honek hori ginen, sekarra gonta, eta izian templo hori iten. Baina gero zakek beste templo bat, hau, monikotea hori batak, Eta hor barrun, zan olako prefabrika hori itxio bitakoa, besti egiten nahi zian bitarte, nire diru pixak lortzen zuen bitartean hori itxeko, hau zaken. Iskat, zer bezala, zauzko trengetokila bezala. Eta gero, hori tamakak abian, hortikan ondartza batean joan ginen, eta gero bideo bat guazen nahi zenean guztiaz, eta hor ondartzan ikustea jendeak kotxiak, igual 200 kotxe ondartza batean, eta jendia oinezkun eta sorprendiak eman beharrean kotxeak izartzeaz sukaldean nio, eta batzuk bezala guztia. Eta gainak gaba eta hor pasatzen zuen, ondartzan bertan. Eta hau ja da, 21 gabian, junginan kostaino, zentrua pixak urruti zion kostatika, eta ondartzan bertan, zer zuen, horako montajiak eta zeuden, horako gauz asko esaten zuen, baina ze behar da ondako, baina askotan entzatzen zuen hori. Eta hori, zubak ebai atezen zuen, bideo bat dago, baina hemen argazkia bakarrik amazatzea eta bideo bezalta bidea, eta tarten daude bidea, baina. Eta hori, zubak bota zituela eta hori, esan izan aurrekon, zauzkuak nik uste okio ziala. Eta hori, urrungo egunean, urtaren joan batian, unginean handikan oso gertu zeon ze batea, mendi leharro batea hola junginean. Eta behatoki handi bat zegoen, da egilean behian ikuste zen oso ikuspegi gana zegoen. Eta holako barak ez zegoen. Basua, emateura inor sekula ez dela ibili bat, eta gana hola da. Eta dela idoi da. Txoso ikustea, hau da zentrua. Niko txikila, eta gana berde zingrota. Han Australian fama oso txerra da dela ide, esateurako jendiak Australianak esateko ez da. Paletuan herri da. Zatu oso herriko jabiala daukak, eta fama txarra da. Eta nik entzuna ekan, lehen dikan, fumaino lehenago, hau dela itxusia zara, eta ez da gizet, eta bestia, eta nire ez nizan egia esan, gehien guzu biztaiona, hori izan zela, oso lasaia. Kale bat, esan dizuena, kotxiena, gehi, gero zegoen beste kale bat, supermerkatuk eta mall guztiak eta antzi zaudenak. Eta egia esan, hor zegoen mundu guztia, eta bestela pasatzen atatzen zinean hortik egin horretzen. Eta nagutzuta zen, oso lasaia. Eta gero, kaletikan horako ere egin ez zauden. Bere garaikoak eta gero naztuta modernoekin. Eta beste kartela dituzuen horako. Lekua bestia zea zan, bakerua, lasoekin. Eta hau da, indilua lantzakin. Bata bestien horren jarretzen, no? Eta hori inuntzen, Brisbaneen bezala argi bizitzen zituen hemen. Eta mentxe zeuden. Hau da, estadioa ez egiten han futbol oso arrako dake. Australian futbol. Eta hemen txalupa gabek, retiroko txalupa gabek, ziztiak gabai. Eta oso, abek egitazko, ziztiak. Ziztiak eskulturak. Eta, bueno, ja, igilean honitzen, higi hortan. Egia zen oso guztian egon oso jende jatorrak honitzen, baina pena bat ez egon, martxek behar, azkenean dirua ere kostatzen horre batiak. Eta nire bideak jarraitzen behar. Eta martxa egin nun. Eta gero, ere nintzatuki batea, argazki hau bakarrik anatean egin honi, beton izan zuen. Eta beste, arratoi handi egitatuak marzutia da. Eta gero beste txori hori bat zegoen, Whistler izan da, txistulari eta, bidea ere bakatan dena baina. Eta hane bai beste loro batzuk azaltzen hasi zian, da gauza berrik izan, etengabe gauza berrik ikustia. Eta geharatzen izan honea, zala, ja, bastante urrutia Adelaidetikan, bastante gidatu nun Adelaidetikan aurrea. Hau ja Adelaidetze horrengo egunen ailatu izan. Eta zan oso urrutira zen, bi urruta gola zen Adelaidetikan. Eta ja zan guztiz ezberdina. Mendikatia pasa, eta ja denan lehorra zan. Eta ja nintzen urbitzen, Adelaideme baldin bada, honean torri nintzen, eta ja barrukaldia bero egiten azte zen, eta lehorra berezen. Eta hor non, pixkat. Hemen ningun olako
mugimendu kriminal bat egin barroaka eta berriz kosta... Hemen, zer dago biloa, hemen eta kostatik arazik eta gita lasai euki, baiz. Barroa sartu nintzen, eta berriz gurutzatu nun, bazal notu, osea, autoak hori, osabana hori. Gurutzatu nun, eta horrez sartzen, horako paisai lehorrak eta ikusi nintzen. Eta hemen goatzen naiz, oroitzapen akat, zuekin zein, hau errege eguna zen. Eta urrunko gunean goizen esan nintzen zuekin afaiak izan nuen kollegiako eta bidei bat egin. Eta nerekin eta zer egin. Eta nerekin izan nuen bidei bat, hamen txantan. Eta toki hortan, zion, uon bat astok ezoteko zuen pentsatzen. Eta marsukia handi bat. Eta hartza txiki bat bezala, baina kriston handia. Eta zei deitu, madrigarik deitu da lurraspin bizi da. Eta daude hiru espezie daude, normalen bat bakarrik esatzeko ere, baina beste bi espezie gasodian daude eta toki espezifiko bat eta bakarrik antopatzea, eta hau oitako bat zen. Espezie oitako bat horren muntxe bakarrik antopatzea zen. Eta kontua da, iluna barrien artateziala, eta parkea sartzeakon jartzezun kartel bat, sartu lehike, goizetikan, eusitik arten, eta euspia sartzeako ia artetik jartzezun. Ze kristotako dago. Gabez bakarrik ikuste baldin dago, ze kristotako dago parkia, eta zertik guztu izu ezartzen. Bueno, nik gaba pasanen bertan. Eta, orduan iluntzena izala, nik jazin izan, hau ja bastante behan duzan, arratzaldian. Eta, zera, zintzako, bueltak ematen, da ja tokatu nituen dana zuloz bete eta zen lurra, baina galetia pilak eta dana kolapsa dutare bai zeuden, sarreratan kaka mordua, eta ikuste zen animali hori bazeola, presente zeola. Eta orduan nintzen iluntzera izala, bueltaka topatzen egiten. Eta ametsi daude zulok, bastante haundi, zulok nahiko haundi zian. Eta ja ilargi jarteen da iluntzera zizanen, ametsi topatzen. Begia, muturra, belarrik, gorputza, hau da, iluntasun honda. Ikusi non. Hau da, ikustia bezala, unikorni bat ikustia bezala. Tankera. Eta hori duz, ja ikusten diruzu jokin, ja hori ezartzen izan da, dugu oso ondo. Horrengo goizian, deitu zenian momentuan. Eta goizian goiz izatezan honena estantzia bat izuela, bizton behero egite zitzen. Eta horako parakek ziren, bakarri da. Inorez. Horlako beste inaran antzeko beste txulia beko bat zauden. Horreneko dira zen ikusten dena. Bueno, bidaia jarraitun. Aitatu nahete bai, Adelaide eta toki honen bitartian. Alertu nintzala, hasien toki altu baten, mendia bultzatzen gero toki altu baten, meseta muguko baten jaten nintzen, da gero ara jatzeko etxik horren. Eta eremu hori izan, oso bakartila, karretera bat hartu nun zuzen jute zana, karretera terrazia iloiteko bat, baina asfaltatu dago zena. Eta zan paraje bat, lehenoak kutzitena bezala, zuaitzik ez dena belar hori horitia. Eta hola, alekozkorrak, katzezia da lurretika. Eta hola, nolako paisai, erakustezikoenak pelikuletan, Martzenito pelikuletan datzen zeianak, eta beste planetatako paisai horiek. Dragon Balla jatatzeian, zer horiek, mendiak ez dira urdinak, baina horako esatezula, paisai, beste planetako paisai horiek, horako esan da, sekula lurran egon daike, pentsatzia zenekan, sekula imaginatzea zenekan zera toki bat, lurran topatuko zenun da, horako toki bat. Eta gero, bidaia jarraitu nun, eta jarraitu nun Murray River, daitzen joanak, Murray, guretzako, Murray River, daitzen joa, eta Australiako harreka luziena. Eta ja, Alice Springsen neola, Australia erdian neola, errekamendik antikua, guztia egiteu. Baina ni hemen neola, ja topatu nun jendia, bidaia aldrebez itena izana, eta esan zien, toki batzutan, gurutzatzen karreterak eta hola, justu buelta egin behar izan zuela, Jesu ualde egontzialako, urjara kristonak egontzialako. Eta kontu bada, aurreko udaberrian, hau den jagutan zan, aurreko udaberrian, zera zehola, ebi pile bat dintzuta inguru hauetan, eta, klaro, hain luzia esan erreka, denbo asko behar izan zula. Eta orduan urjalak eta ailatzeko, denbo asko behar izan zuen, igual ibiloet eta jatana inundatu zan. Eta hola zan. Azkenean, bidai hortan, parte hortan zean izan, toki pila bat bizitatu, baina kontuatzen izan, karreteratik neola,
Eta nahi nuna atea, beste karretera txiki batean, baina karretera urazpik esartzen. Orduan, karretera hori, alturantzikoana, eta bestela zan da nahura. Orduan, zuaitzak, eta nahura ikura. Orduan, karretera horta bakarrik arrotitzen, egan ezin zen beste zer ikusi. Eta, klaro, beste karretera batean sartzen zinean, beste toki batean juteko eta road close, eta buelta bila eta segi horre. Orduan toki asko, hemen ikuste zuen hemen. Inguru hortan ebai, emazkilak oso horretak dira, ardo horriak edo. Eta hemen ikuste zuen dena urazpila nola agatzean. Dena euskal uzen bat usta eta gatuko ziren. Eta hemen ebai, karretera baitako bat urazpilan sartzea da. Eta antzeuden inguru horietan, bere garaian kontatu nuen bila egon zertzen. Olako zaizo den, bere garaian errekak eta gainizkaitezunean zabalera handia hartzen oso laua dalako inguru hori. Eta orduan, itezian, ura egitezan pilatu beste tokitan, baina gero urrak atzea berriz egitezunean lehortetan urak atirotak atzezan. Eta orduan zoden erreka inguruan laku handi pila bat. Eta herri guztitan laku txiki zoden. Olako hauek, txikia baina xuxak antikoek. Eta hori, hemen gaitu nintzen, eta berriz gabon txingo batean nun, eta hementxe garritu nintzen. Hemen lurren daudenak dira, lehenkoneak etzen ditunak koreiak. Kakako horiek. Eta emateria kakao. South Australia. Bai, eta olako lakutan hau ikusten zen. Orduan, ura aprobetxak egiteko. Olako gauzak egiteko. Eta hori da, South Australiatikan Victoria pasatzen. Beste santu batean. Eta guztak izatik baina ematen duzela, rangila egiten. Olako zatzen. Hope you have enjoyed. Bero horra egitek. Eta hau da, lehen esan dizuten. Dantzan. Kilometro dantzan. Eta hori, hortik antzen, templo hori. Sekarra bat, eta nanko txorilei. Benetan sentitze zuen zer hori. Zineiekoak eta izango, kristonak, baina nahi behintzat dauek, betzien zer hori, atentzio gehiago. Eta hori, urrengo pasatzen izan Victoria, eta bizik zer. Ziur bizilek. Hau antzen txori erraro bat, hau beste bat. Eta horiek dira, izak, txuritaleo. Eta horiek emuan arrazoek. Antzaparra atzekoa, nahi duke atzak. Eta hau zan, ni animali horren bilen. Hau zan beste indio jarraitakoak ekutzen ditu ba. Eta hau indio jar bat, ere montan bakarrikan biziena, toki oso lehorretan biziena, kabila baina bai pixkat. Mali Fowler izena. Mali da hango zuaitz bat. Badana, ez dakit, amengo tamariza bezala, ez da ezerre azten. Zean, Donostiko ayuntamentu aurrean dauden zuaitzeitako bezala. Txikila bezala aztea. Baina nik nubait egun baten, gertu nintzen, topatu nintzen batzuk, guarda batzuk eta esan ziren. Behitu, ikusten zu hori? Hori izan, horre perreun dute azkar. Hori zean, eta horrako dago sisturik bat. Eta gero, ikusten zu hori? Horrek bostegun azkar. Pixka zabala bat. Eta horrako paso da, azkenean estrategikoki ez dira gehiagi azten. Horti hortan, aztiak arazoa da, azkenean. Behiru gehiago, eta erretzeko gehiago, eta orduan estrategia da txiki aztia. Gehiagik ez aztia, nahiz da emurte duki. Eta antzeon animali hau, indio jarrau, abezian arrastuak, gero entzun bakarrik gain nula. Eta toki hortan lo egin nun, morrongo goizian goizateko. Eta edo beste txuri txikin arrastuak egon zuen, zubian.
Eta beste txuri hori antxe bakarrik ikusi no? Loro gehiago, eta loro egin non, bertan. Loro gonean aldatu nintzen goizo zenatu eta nintzen beste toki batea tontor txiki bat zeon, dana oso laua, baina tontor txiki bat zeon. Eta hango ian zeon, argazkia eta gatorrena baina. Beste gauza bat ezatetuna, Jesus, hain beharra baltzea bideo. Horako, zera burrizko torre handi bat zeon, eskaileetatik gano gai ez zinala, dana ikuspegi guztien inguruan ikusteko. Eta egile esan bat, oso polita esan da, pixatzea batzezun. Afrikako Kongoan hainxura zekan. Behitu, eta etzan duen haitzen, dana basurun. Eta hori esan, sekarra loren erdian, naturaliki hasitako laku erralde bat zeon. Eta gizon bizitza zeon. Loro hori bertan bakarrik ikusi non. Ez ere gutza. Baina... Eta mokoza lau beste bada. Ezberdina. Eta jau da... Memoria berda. Bale. Jau jat nintzen parke nazional batea. Handizantziak oso ondik zean, eta bidean, eta oso iguala zen orduan. Hemen igual hiru ordu konduzitu nituen adurraka. Eta aldatu nintzen Little Desert izineko parke nazional batea. Eta egile esan, basan mortu itxura bazekan, eta ondara zen txuri-txuriek. Txuri-txuriek, matezun ondartza bat bezala, dunetan bezala mogazinan bezala. Baina esan barrokaldea. Eta hori erreka hau pasatzen zen ondotekan. Eta hori bazizko. Hemen, gendiak kotxean ibiltzea, egozien toki dut. Zura, zukaldean esatzea, kotxea. Hemen, hori dana ikusten zuen lan ondarra da. Praktikan ibiltzen, ikusten egin. Kompainia entzien, gaudetik. Baina ibiltzen, egun goizian, beste gutatxo bat eman duen, da hau da. Zuaitzak errekaban bastaren bakarren antzaten da, dana, zuaitzi gabe. Pintxana politia bera ikusi nuen bertan. Eta gero hau da, Arapaiz, ondain. Hauek dira, Australiako Tokio honena eskala dago. Australia osoa. Honera etortzien ekan, etzatuta baina. Baina, bueno. Ikusi nuntzea aukera dekala, herri batean funditzen, han erreka baten ogitura zaken soka bat txintxirik agartzeko, zuaitzatik eta gartzan bezala botatzeko erreka. Eta han gazte batzuk izatu nituen, piston trukok eta itezikoela. Hola gazte zian da, claro. Zuaitzan gora jobertzen baina sokakin. Eta zaiatzen zinean sokakin ikotzen hola, baina ez zizun ematen da, horren ezin zinean. Gazte hori gaiatu zian, hola izizien, sokakin da, eskatu eta hola, klak, haintxe kaltea duzte zuaitzean. Aluzinatuta, gero hasi zian, txintxilik atzen, mortala egiten sokakik garen da. Bizton, artista ez zian. Eta esan ziren honea etortzeko, eta arazoekin hori aukiko horlo egiten, eta hori xe, oso parezu politiak zoen, oso politak. Beste gatz asko lakoak egaz dauden, urrutian. Egungo goizian, mendia eta ibilaldia oso politak zegoen, angora aiatze zena. Riglos itxura zekan, amengo Riglos, horren itxura handia zekan. Gora iotzen, berriz lehenkoan izan bezala, han alturak pixkat falta botatzea, dena oso laba da eta orduan alutzako zalea da ikustia. Zuaitza eta gotik ite izolako. Eta hori hola da, hau lehenko lakoa da. Eta ibilaldi bat zegoen, basotik desanak bat egite esan berriz eta honean joan nintzen. Bueno, aparte, kotxian goraino iotzez negan, noski. Han oso gikoa da. Eta goala bile ikututa. Eta hor berda, eta pilpui antzen onze hori, eta zen, jode, hemen arreglan galgazia. Eta handik ganbera, bestetuko bat ez digan kotxinitza, eta kaino txiki bat ez digan kotxita. Horako pizzadurak eta kobasuko bezala zaten, oso gori da. Eta ganbeian, camping moduko da zen, ez da gamin campingena ezela sartzen zela recepzioa da hor, eta egite. Antzea da, pagatuko erdezu parke nazionala dalako, enula pagatu, gero kontuatu nintzen pagatu inbertzala. Guarda etorri zita edamen. Eta hor barruan, gezurre emateko baina kotxe bat da, hor azpin. Eta, bai, hau zan oso arrunta. Horako, hain aztakeia igual lehen ikusi horrekin eta nire argazkia, gero emai koste ditarako imaginatzea argazkia ez paezu atratzen, baina hori oso oiko zan.
Eta bidea jarraitu eta olako gehi zoden gatzaskoak. Eta ja South Australia sartu nintzen berriz. Victoria sartu nintzen eta berriz South Australia nintzen kostan oso toki polita zegoelako bizitatzeko eta horrela berri hor nahi nago. Eta olako tarteka egiten nuen parada bat, esaten nuen, bueno, bideotatik barren akun naiz, oinez, nahi ez eto batzutetik. Eta hola, zoren oso bazo kurioso. Da, emateu zua itzagoela, azteia gola, kiribiluta. Hankakatua bat. Eta aki golako, jazko oso bukatzen zen, eta gero zelaiak eta zueta batzuk gintu, eta hantxe kankurok. Eta eberatzen nintzen toki honetan. Mount Gambier izena zen. Eta gile esan baitzala hola mendi bat, zenen krater batzuk zelako. Zumendi batzuk kraterrak, hil, zumendi jai eta ura pilatzen zen barruan. Baina, kolore hori nik sekula naturan ez ikusi kolore hori uran. Eta hor, oso kurioso iritzaian, kolore bixi hori. Emateura zadala, iluna, zerkoa, ezin dela ezerra ikusi barruan, jesan prestatzen bezala. Baina gero, holako hau zen ikusten zen, esan hori urartxean pinatezko. Gero hola hori ditegan, tik. Gutxe dago, esan. Aldamen nintzen beste krater bat, por cierto, beste krater hortan ezintan jetxi zeon toki bakarra zeon feizteko, eta gero patu inbertzan, eta gero inbertzen aitea zenekan, txalupan bat gueltaxo bat izuzuen krater barroan. Eta, claro, nik ezin hortikan martxakin, krater baten bainatu arte. Orduan, aldameneko akunditzen, eta horra bera jetxi nintzen. Horra bera jetxi nintzen, bideo bat dago, baina eskazatuko. Eta krater bat bainatu nintzen. Orduan, nahin bakat esatia, krater bat bainatu eta nago. Eta gero jakosta jatu nintzen. Eta hori bai, pintura bat ematero. Honek bai, bainiko parajeko lazio. Eta hau zen, South Australiako hegoaldien zegoen puntua, hau izan. Lurmutura hau. Eta hor, uharroian kolonia zen. Kabin mordua zuen. Hau zen, urtarrian, Donostian, da da, alderebez. Gara jartan tumatzen aizean. Eta gero, banko hau zen. Hartu zuna, Cape Northumberland, South Australia, Southernmost Point. Alegia, eta mentxea jatzea, Melbourne, Zeriziman kilometroa, eta dana. Ipar poloan da mezela, ego poloan. Eta hane hau zizion, esantatzen, lagun hau. Eta bikote bat zeon, eta egile esan, harrikaria da, jendia nolakoa da, imaginatzeko, kontamen goizuet, bikote bat zeon nerekin batean, eta, bueno, etzan nerekin alegilean, pues, hemen kutezen bezala San Antoneko faro bat, aldamenen bikotea pasatzen zaizu. Eta, bueno, beste amite bat zaude, ni bakarrikan nion, eta esan nien. Nahi aldezo ikusi itxasoko lehoi duteko bat. Ikusi aldezo, bai, ikusi. Eman nien, argazia gata nizkion, eakutzen nizkion, kataleko gutzen nizkion, osonde ikusi zuen dana. Eta oso eskatuta zauden, da zantzien, etorri gurekin da, eguzki jasartzen ikusiko dugu eta antxe honitzen, ni patata batzukin antxe honitzen, eguzki jasartzen ikustea, eta eman nizkien behiri bai. Eta hola, hitzeiten, esan zian mutilak Melbourneko zala, Melbournetik bastante gertatzen nahi nintzen, 5 kilometro lazo hemen goia gertu da. Eta esan zian, beira, ni Melbourne onkoa bizi naiz, herri txiki baten, etortze zanean deitu jazu eta jongo gara, parranda, kanpo. Eta hola, momentuan esatu duen mutila, esan zian, momentuan, Facebooka eman zian, bere kontaktua eta zea pasatzen zian, eta esan zian, deitu jazu puta zanen Melbournea, eta parranda eratengo gara. Zerbeza pare bat hartu, eta nila. Eta zai, zerbeza ez da hartuko, eta nila. Eta, bueno, ura behitzatateko izuta. Gio parranda eratengo gara. Azkaren nintzen, baina. Baina, behintzat ikustea, jendean jarria eta nolakoa jendean eta. Mi bote xerraki. Hori, beste... Nino barba. Eta aliatu nintzen, berrize, Victoria bat nintzen. Hau zen, Nelson izeneko herri txiki bat, kostantziona, eta itxasala bat zen, padula mundiak zauden. Eta hola zen, horako pasare laketa. Izton diru klazte dituen hor, edo zer gauzetan.
Eta hau zen txori bat, bertan bakarrikan ikusi nuen. Eta gero, hau zen ja, uretik itxasotik oso gertu, ikuste kondarra txuri ezala. Eta hemen ura gelatuta zion, hemen ja bukaeran, eta horrean jartzen nintzen, eta ja itxasoan gainetan nintzen. Eta hori, ura txotza zion, han pilieta jute izan bezala, han erreka batzutan, ura gelatuta dagoen bezala, han txela zion. Gau, pentsatzen aztezea, hau ementzan, punta honetan. Eta pentsatu behar dezu, nahiz dago 28 gradu surtz eta hon, ez dago lurrikan Antartida jatu arte. Ez dago ezerre. Orduan, handikan datorren ur guztia zuzeren kostan ikutean, korrontian arabera. Eta bertan okaztu, ni bainatzen izan Antartidako gurak etortzi zen horrean. Eta noski gelatuta zen. Baina gero, korrontian arabera pentsatzen izango ala, onuntzago etorrita, ja, hain notza ez zegoen. Nun bait beste itxutza egingo, eta beste korrontia bat, baina justu bat, hotz-hotz-hotza zen guren. Hala, beste kaio bat. Aiatu nintzen Portland izeneko herri batean, eta antzeon, hau zen. Herri onduan, oso gertu, zeon kolonia bat, Zangana, Alcatraz, erderez. Itxasoko gazti bat. Baina kolonia berezi bat, uste zuen bezala, normalen hauek guartetan emazioek. Hauzen, Australiako toki bakarra, Zanga espezie honek, lurran, tierra firmen, umatzen toki bakarra. Eta gero, azaldu ziguen, zerrak izan zen, lehen garai baten oso arrunta zen hori, Australia gutxa zelako. Baina gero ekarri zituen depredadorek, anxerilak, katu, erbinudek eta hola. Eta hor duen, ez ondilek gertu zian. Eta egite zituen, baganak jan, arrautzak jan, txitak harrapatu, eta hola. Eta hau nun bait, gehatu zen, hau, eta herrian artian, zen horrelako planta ez dakiz zerrena gazan, hau, petrolio, ez dakiz zertzen baina, kriston montajia zaken hor artian, eta nun bait horrek gehatu zuen, ze hori, ez zai horrek, harrapari horien flujo hori gehatu zuen, eta hau mantendu zen, eta hau zen Australiako toki bakarra, hau ikustia zena. Han atzian dagoen uarte hortan ebai, badaude beste milaka. Baina hoi uartian eta hoi beste tokitan ikusi daike, baina lurrian dana, toki bakarra zen. Horre ikustia zenean. Zanbak, txitakin, txitak fase desberdinetan, batzuk jaio berrik, hamen bezala lugoiakin, eta beste batzuk jaun dituta. Hamen zabain ikusten kabila. Kietza zan, kriston kietza zen. Baina hemen ikusten zuen hola kakak egiten duen, guanuakin, guanua izen de horrek, egaztian kakak, xilinak egiten zuen, eta holako kueko txiki bat egiten zuen, arrautzak eta bortan, antzen. Eta hoi, aizi bat ikusten zen argazkian, eta hoi zen elektrifikatuta, eta elektrifikatuta zen, ezartzeko bertan animalik. Txitakin. Eta gero esan ziren, herrian, mollan, zegoela elefante marinoa, emian. Eta zan, hori, nik ikusi berdet. Bai. Eta hori, unitzan, eta esan ziren, batzutan erten itea, arrantza eta jatea. Baina normalen hori gotea. Zu urratzaia izela, ikustu bat zu jende mordu hola behira, bada hola esan nahi du. Eta hori, urratu nintzen, jendia zen. Eta hori txizion lotan. Arteka, holako zaino egite zion, holako zurrunga egite zion. Hori zaparrak. Eskua da, batera, entako eskua. Eskazan egin. Akio, hau da Portland. Hanen, gertatu zitzaidan, histori oso kuriosoa, bat baina bai egizatu. Mac. Herri honetan, nire planetza baina etortzea batera. Herri honetan gertatu zitzaidan, hortxe zeon parke bat, aurreko herria esan duana, ura gelatuta zeon herri hortan. Egon nintzen, Andre batekin hitzeiten, bere izena Ronda zan. Eta, beste perro, gogo ematitelako ezaten. Horrekin hitzeiten eta pixat enteatzen mainguru ezertzeon, da hola, zinen bertako zen, herri txiki hortako zen. Eta hitzeiten, esan nian, Euskal Herriko nintzala, eta esautezun, Euskal Herrian. Hori, pila guzetzaiola Espainia eta oso polita zala, eta hortzeola herri bat bere izen berdinekin. Nola izan ez zua? Ronda. Ni handa, herri hortan da.
eta nora. Bai, txikitan egon nintzen, baina ez batzen nahi zeola, plaza datorloz bat zeola, estatua bat eta gutxi gehiago batzen naiz. Ni bizitza guztian nikoa horrean, una etena eta zia eta horrekin ordu hori zen nintzen atero horrekin. Eta beste behin. Eta esan zian, porlanea bali mazuaz, jakin ezazura, etxe bakoitzak bere eukaliptuan koala daka. Harri-harria da ondo benzida dira koalana. Bai, egia da, bai. Nahi zuena kontauko zizuen zure bidaia, gezurra izatezekan, baina hau egia da. Bueno, aprobatuko eta bai. Eta juntzaite parke botanikoa, parke botaniko txiki ezaken, eta gero laku bat bai, han inguruan bai ibilita ikusiko dituzu. Bale, naiz da. Eta junitza parke botanikoa eta ingun topatu, ez erre. Eta orduan, han parke botaniko onduan, zen horako pista bat, atletismokoa, eta onduan, beste berdegune bat, eta antzion, horako campground horietako bat, ordaindu gabe uste zen kotxia dago, eta bertan loitia zenekan. Eta goatz esate, nik ikurri nekala atzian behatuta. Eta holako batek, unitzan, herrian gora, sozio ostean, afantzeko, iluna barrian. Eta holako baten, esan baten bat egituko eta ditu nion, Pablo Larraña ditu nion, eta berekin zeiten, eta bueltatu nintzen herrira jatu nintzen, esan, nik hau, sozia aztu nuen, ez goatzen zertu, sozia aztu kotxia. Eta buelta baten niola, ez egon nion, barkau. Usko bat saltaude. Parke botanika hau nintzen, koalak bilatzea. Eta kotxea bueltatu nintzanen, zeon, kristala, kotxean narraza zeon. Eta orduan, kristalen idatzita zeon, gora gu hartzezun. Eta niola gatu nintzen da, ez da posiblea! Eta bueltak hasi nintzen inguruan bilatzen, bate matzopatzen nola euskaldun pintakin da. Eta bueltak. Goatzen naiz, kuadrillakoa danen lortzeola eta azkenean momentu hortan bizitza bakarra gara, azkenean danak lo daude o tegiz egiten. Orduan, behi behar nio arrazia eta behar izan zen, oi ipurdia jarri zara eta. Eta momentu hortan nion, nekila eta horretik deitu nion, Pablo, deitu nion. Eta esan nahi, ez da gizek ertauzeak egin, botatzen hau nintzen, eta erreko nahi edatu nintzen. Eta orduan guatu nintzen, bezizozea zunula. Kotxea botatzen nintzen, behar nintzeiten euskeraz, noski. Eta horretik bi gazten ezkan. Eta guztaz zioen kalia eta horretik jarraitu zuen. Eta nik kotxea botatzen, horretik ezkan nintzeiten, eta buelta dituzuen, gazte aurreko gazte, eta buelta, behitu itezien da, behitu. Eta aretu ginen kotxea eta bako batek esan zuen. Gora Euskal Herria egin zuen! Buila. Zan nio, utzi berdi eta mentzio bat izkita euskaldunak. Eta utzi kolagatu da urratu nintzen da. Zuen altzak idatzea zuen eta bai gu gara eta eta itzeiten eta bian aizian. Eta zarra, ni egin nintzen rapapapa itzeiten euskeraz eta karo, zarra itzeitezun zehoze eta esan zian, perdona, ya no puedo hablar más, porque no sé hablar más de euskera, baina dudelako zian. Eta behien aitak sortu zuen aurreniko dudelako ikastola. Eta horretik itzeitezen euskeraz, azkenean, anaizarrak utzi zuen euskeraz itzeitea eskola gukatuzunen, baina Kastiago hendikan, pasazkan bere tximak eta bere ternoako arropa eta bere ketxua jantzita zabaleta. Eta orduan, horrek euskeraz itzeitezan. Eta behar itzeiten honitzen, zarrakin erderaz, baina Kastiakin euskeraz. Eta egia esan pena mateit ezin izan diala etorri. Anaizarra honea etorri izan lau urte zikoan Australian COVID-agatik arroba gatu zen Australian, beren eskakin da. Eta udan etorri zian, nahi bizita etorri zian, honea zarautzea. Eta berekin mollarria eman nituen da, agatzalde bolitako zaren. Eta esan ziren, bainko zu txarla, guk azaldu nahi dut txarla, eta ikusi nahi dut zure bilaldia, eta orduan, behiak Augustu bukaren jamartza egin zuen, da ni Augustuan fetxa txarrak zian niteko txarla, eta orduan, enungin oain arte. Eta gaztiak eba izan, gaztia izan nion txarra dakar eta ezin zula etorri, baina, nun baita hemen laparran bueltaka da bila. Eta hori. Eta gio, ezautu nitu hori, noski behiekin gati nintzen, zantzien, afaldu gurekin. Eta behiek zauden bidaiatzen, Australia inguruan bidai bat intzuen, hemen hasi zian, eta nintzian dana gurutzatu,
Honea beraino bitxizian zineaino, eta gero honea adela idea, honeaino jo zian, da ulurua eguntzean. Hango arropa botol horta. Eta egintzen itzuli, eta egin zuen hau. Claro, gu ginean Great Ocean Road, hain famatuan toki horren hasieran ginean, ezautu ginean tokia. Eta hor ginen bertzuen hori, Melbournea jun, eta ja, Sydneya itzuli. Anai zaharran neskak zekan bere aizpa eta bere alaba azkan. Eta hor duen Sydneyen egaldi hartu batzuen da Europako eta bertzian. Eta hor duen aizian nahiko askar bidea jatzen, baina nahi akupla hori nintzen, eta bere egin behatu nintzen. Eta aizian bidea jatzen, autobus zahar bat dian, kriston autobusa, zahar-zahar, eta dana kanperitzen duzen zaken autobus beren. Dana erakutsi zian mutileak, eta gero zaken beste furgoneta bat zela, melokotea saltzeitu mexikano baten furgoneta bat ematezun, zahar-zahar ezin esplikatu nolako da. Igual akasikiak jarreko, jarri no sé. Eta hori, aizian, anai gaztia furgoneta zaharrotan, eta anai zaharra ja beria zen autobus hortan bidea jatzen. Eta zaken, montaje bat ina barron, dana sukaldia jarrita, eta kize, oiak, tea, goian, claro, anai gaztia zazan, ingeniero elektriko, lako baina bazan, eta zein zian. Goian, plaka solarra neseskin, ala, teatro zantik zian egitako. Eta goian, anaiak intzun, olako tabla zahar bat jarrizun goian, lotuta tetsuai, eta goian bazkaltzeko, tetsuak bazkaltzeko, pare zerian, tablao flamenko zerian. Vas a sacar el tablao flamenko ez, ezaten egin. Eta, hoxe, urroko goizian, gogo ginean koala bilatzea. Koala bilatzea gogo ginean. Horrena, abek, beti bizta guztien gatoz egiten bezala, ni beti lehenago esantzen nahiz, eta beste inorrezta esantzen egin. Eta orduan nik aurreneko buelta eman, parke botaniko hau nintzen, kotxean duan zeola, eta aurreneko koala etortzen egin. Gio etorri nintzen, aurreago bueltatxo bat eman nun, eta gehi etortzen egin da, ez tekizen bat etortzen egin, asko. Eta, claro, gio egin ditun, hau ja ikusi nuen hasieran. Eta orduan esan nien, bintu, koalak ikusitu, ja, gio esnatu zianen ez dakiz zeu dutan, ja, esan nien, koalak ikusitu da, hon aurre ikustea, ikutziko esizueta. Hon ginean da, honen etorri ginen, honen ekarri ginen da, bitu, gozazkatzu eta. Eta horrela dizena, joder, tio, honen ekarri guzio batako da. Eta ez gero aurreak jarrietu gano da, entzizu den koala gehiak. Postura desberdinetan, baina beti lo. Eta honen dazkatzu etzaparrak gabe berriz, ikusteko, eskun, azkela holako bi behatz fotolo bezala eta gero bi behatz. Eta hankak, behatz fotolo badake, gero bi behatz dazkeola juntu, eta gero dazke beste bi behatzak abarkez. Oso zerberra, hankak. Eta gero bola bila berriz, antxizola. Eta gero baletu ginen dena horta, onta, traste bortua zuela. Nik uste itxasoak ekarritako trastek ditzezikoela, dena asko emalako. Eta horako zeuden, traste guztien hartzen, horako zeuden. Eta ez dakit zer behar zer nontako baina. Ez dakit. Baina, sol jartzen. Aussie Trail on Star hartzen zen. Eta eki haure bazion. Komun zulo portatila. Eta hori, esegitza dakazu, jaten eta bitartean. Eta gero torri ginean torti honetan. Berez, Andre horrek, Ronda horrek komentatu zian honen etortzia, baina bakarrik gane honda etzia motibatzen asko tokia bizitatzea. Eta azkenean toki olatzak dira, baina horrean juteko ere motivazioa horret dezu, eta ja naskatuta bakarrik gane hontia beste toki batean bakarrik gane. Hauekin honez, honekin etorri nintzen. Eta egin zuen dana putzuak eta piztina bezala zuen, oso polita zen. Eta hau zion, camping horretan hemen ezautu nituen, hauek. Eta hau zion, oso praktikoa gira zen, egin bizitzen ikusi. Traste zaharra hau zion, eta hemen atzien lotuta, kotxia, altzetik gana ematen zuen, baina gehiotan gara ikusi, no? Eta gero jarraitu denun bidea eta Port Fairy izeneko herri batean junginean. Eta hau faro baten inguruan, horako ondarta horiak. Eta oso mix celebria, ondar txuri-txuria harri volkaniko ginazuta. Jarraitu denun, eta dut beste krater bat, krater erraldoi bat. Eta zen lako handi bat, krater horren barruan sortu zena eta krater barruan uarte bat. Eta horrean sartu ginen barruan. Eta oso
kurioso esan, horko animaliak oso gogoituta zeuden gizakira. Eta han maiak eta zeuden, eta zeuden koalak bertatik berta ikustezian, eta gero emuak ebai janaia lapurtzen. Jendia piknikan egiten ari zian maia, eta atzetik nazkatzen emua, eta buelta erdia bat, jendia bueltak azten zen, eta grazioso zen. Argazik eta hola ez dakat, eta ikuste hola, dakat bideo bat, ez egit jarrieta. Eta gero informazio oso kurioso zuen, haitzetan. Oso polita